zaborra urre bilakatzea posible dela esango manizu? Sinetiko zenuke? Bueno, agian gehiegi esatea da, baina bada modu bat hondakin organikoak ongarri bilakatzeko. Konpostajea. Prozesua modu industrialean egin daiteke, baina baita etxean ere. Nola? Lehenengo pausua lortu konpostontzi bat. Mankomunitate batzuetan doan ematen dituzte. Lehen gaiak batu, arrautzoskolak, fruta eta barazkizo berakinak, kafe hondarrak, lastoa... Adi, arrisku nagusia konposta usteltzea da. Eta hori ez gertatzeko tartekatu lehen gai lehorrak eta umelak. Eta aireztatu konposta noizean behin. Eta egin kasu, ongarri aurrea da, bai behintzat zure baratzarentzat.